Enpresako hitzaldian egin duguna da, guk burutzen dugun proiektu bat aurkeztu, Euskal Herriko Ahotsak, ahotsa.com webunean ikusi daitekena, eta, bueno, egiten duguna, proiektu barruan egiten duguna da, Euskal Herriko hizkerak eta ahoskondarea jaso, horrela, modu orokorrean esan da, ezta. Herririk herri ari gara grabazioak egiten, bideoz, jende nagusi hartzen dugu, Bizkaitik hasi eta Zuberoaraino, eta herririk herri joan bideokamararekin eta beraien lekukotasuna jaso, ezta. Alde batetik difusioari, hau da, proiektu honek oinarri-oinarrian daukala, ba, internet eta lizentzia libreak, hau da, jasotzen den guztia libre izan behar dela, online jarri behar dela, eta edonoren esku utzi behar dugula. Eta beste alde batetik, ba, beti gora hasitako proiektua dela. Euskal Herrian horrelako hainbat proiektu daude, eta izan gaitezkela referentzia Europa mailan, mundu mailan, lan asko egin ditugulako, oso txukun egin ditugulako, eta guk egindako lana, beste lurralde batzuetan ere baliagarri izan daitekelako, ez? Da behar bada, etorkizunean horra ere joko dugu.